Sexu esplotazioa helburu duen gizakien salerosketa, giza eskubideen aurkako bortzaketa latzenetako bat da, emakumeen kontrako indarkeria da. Gizakien salerosketaren gaia hainbat lan eremutik dago harremanetan, eremu polizialarekin, eremu judizialarekin, gobernuzkanpoko erakundekin, migrazioarekin, eremu askotan egin behar dugu lana, beraz gai honi heltzeko. Zentzu honetan, argi dago emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako lanean behar beharrezkoa dela erakunde guztien parte hartzea eta koordinazioa, eta hori da emakundetik bultzatzen saiatzen ari garena.